Izkoge kontu hau guztiak, hauteskundeak erabakitzeko egutegi horren inguruan hausnarketa bat egiteko eguna hau denean, ez? Lehendakariak 11etan hartuko ditu alderdi politiko desberdinetako ordezkariak, eta horretze egingo da honi buruz. Arkaiz Rodríguez, sortu alderdiaren idazkari nagusia, egunon. Egunon. Zuen koalizioko EH Bilduren bozeramaileari, Maialen Iriarteri entzun diogu, ez? Nahiago irailean, uztailean baino, ez? Baina zergatik data bat nahiago bestea baino? Zergatik bai iraila posibleagoa da eta ez uztaila? Bueno, guk uste dugu irailean izatekotan uztailan baino baldintza sanitario eta demokratiko hobeak izango direla. Edo bestela esan da, iruditzen zaigu uztailan egin nahi izateak hauteskunde horiek korrika eta presaka aritu nahi izatea dela. Gaur-gaurkoz oraindik datuak direnak direlako eta zentzu horretan ulertzen dugulako nekez egon ahal izango dugula uztailan egoera batean zeinak berme sanitario eta demokratiko guztiak eskainiko dituen hauteskunde batzuk egiteko. Zeren eta, badakigu zer gertatu zen esaterako estatu frantsesean, ez? Martxoan egin ziren nolabait herrikotxeetako hauteskunden lehen bueltarekin. Han bai, mantendu egin zituzten, baina sekulako abstentzioa izan zen, batetik horrek zalantzak ere sortzen ditu, ez? Edo pizditzak emaitzaren zilegitasunaren inguruan, baina bestetik dagoeneko badira ikerketa hainbat mahai gaineratzen dutenak nola egun horretan hauteskundeak egin eta mantendu izanak lagundu zuen birusa edatzen eta gainera desente edatzen. Eta nola egun horietan mahaian izan interventore, izan maiko lehendakari bezala aritu ziren asko eta asko, kutsatu ziren eta haietako batzuk zoritxarrez hilere egin ziren. Beraz, gure ustez ez dago baldintzarik gaur-gaurkoz hauteskunde batzu aritzeko horren denbora epe laburrean, eta hori gutxi balitz gure ustez ez da bai da hori ez da inondik inora honetan lehentasunezkoa. Gure ustez lehentasunak orain beste toki batzuetan daude, ez da? Lehentasunak beharko luke izan zer nolako emergentzia plana, ez? Onartzen dugun aurre egiteko dagoeneko oso larriak bilakatzen hasiak diren errealitate batzuei. Orain hitz egiteko garaia da nola prestatuko dugun datorren ikasturtearen buelta. Ez horren beste nola bueltatzen garen astelen honetan klasera. Hori ere, gure ustez, zentzugabekeria eta arduragabekeria ikaragarria da. Osea, prestatu beharko litzatekena da datorren ikasturterako buelta eta hartu hilabete hauek komunitatearekin batera. Pixkanaka joan nahi nuke, emergentzia planera guztitzen nahi genukelako EH Bilduko aurkeztu dena, eta baita ikasturtera bueltatzen, eskoletara bueltatzen ere, baina hauteskunden kontu hau iste aldera hemen mailan esan da, ez? Alor pragmatikoenean esango dugu. Zergatik ez bidatak irekita utzi, zergatik ez orain deialdia egin, uztailerako, eta gero, ekainaren amaieran edo, esan genezake, posible den sanitarioki osasun bermerik badagoen ala ez, eta gero, egongo da beste aukera bat nahi izatera irailan egiteko ere. Hori aukera hori sortuk EH Bilduko orokorrean, ez du aurrik ikusten, horri argi berdea ematea, aukera hori alor pragmatikoenean. Ez, afera ez delako soilik sanitarioa. Lehen esaten genuen gure ustez behintzat ez dagoela eta ez dela ordurako baldintza sanitario eta demokratiko nahikorik izango, ez? Afera sozial, ekonomiko eta politikoa ere bada. Zergatik? Orain lehentasunak, hori esaten ari nintzen, beste bat beharko lukeelako. Orain lehentasuna beharko luke, aipatzen ari nintzenaren moduko emergentzia plan bat onartzea. Hori orain egin behar delako. Hori ezin da irailean edo urrian egin. Ordurako berandu izango delako. Nik adibide pare bat jarriko dut. Orain behar da hausnartu, hitz egin eta adostu. Neurri horiek guztiek adostasun maila handi bat eskatzen dutelako. Orain behar da adostu esaterako nola ekingo diogun datorren ikasturteari. Hori ere, ez dadin, orain gau bezala ikasturte galdu bat izan. Enpresen kasuan, enpreseko orain likidezia problemak dituzte. Orain behar dute nolabait enpresa txiki eta ertain horiek likidezia, ez urrian, ez azaroan. Zen eta ez badute orain jasotzen, enpresa horiek litekeena da, abendurako, alegia kurso bukaerarako edo urte bukaerarako, beren ateak itxi behar izatea. Beraz, horrek beharko luke une honetan lehentasun bakarra. Guk esaten duguna da, baldin eta orain, laburrean, hauteskunde lehian sartzen baldin bagaren, horrek hipotekatu egingo du, gisa honetako emergentzia plan bate onartu eta gauzatu ahal izatea, eta beraz, hipotekatu galarazi egingo du, hain nolabait beharrezkoa dugun berrera ikuntza. Emergentzia planaz. Nolabait gaude
Ez, emergentzia planaz esaten nuen, nik Maialen Iriarteri atzo entzun nion tartean, egin behar diren gauzen artean 2008ko aurrekontuak ere begiratzea aldatzea egongo litzatekela, baina hori parlamenturik egon ezean, alegia, parlamentua lanean egon ezean, eta horretarako hauteskundeak beharko genituzke, egin liteke aurrekontuak moldatu emergentzia plan horretara egokitzeko, beharretara egokitzeko, ze hor parlamenturik gabe ere hankamotz dabile politika egintza azken aldian. Beira, guk gure emergentzia planean aurkeztu ditugun neurri guztiak har daitezke gobernua funtzioetan dela. Eta parlamentua orain den bezalaxe disolbatuta dela. Behar den gauza bakarra da borondate politikoa. Zeta aurrekontuak moldatzeaz galdetzen zenuen. Urkulluk funtzioetan egonda dagoeneko azken hilabetetan bitan moldatu ditue aurrekontuak. Por cierto, moldaketa horietako bat izan da AH-terantzako 11 milioi euro gehiago emateko. Beraz, egin daiteke, baino gehiago esango dut. EH Bildu denbora da, Urkullu jaunari eskatzen ari zaiona, gauza bat egiteko, gauza simple bat egiteko, eta da, parlamentua habilitatzeko. Zeta Urkulluk habilita dezake parlamentua gaur bertan, dekreto bat sinatuta. Eta arratsalderako parlamentari guztiak parlamentu horretan eserita egon. Eta zergatik ez du egiten distantziekin eta behar den nolabaite. Bueno, galdera ona da. Begira, otsailean Urkullu jaunak dekretu bat atera zuen. Dekretu horrek egiten zuena zen parlamentua disolbatu eta hauteskundeak deitu. Gero badakigu, pandemiaren krisia nolabait lehartu zen, kosta egin zitzaion ikaragarri hauteskundeak suspenditzea, batzuek hasieratik eskatu genuen, erresistitu egin zen, baina azkenerako, ikusia zegoen egoera hortan ez zegoela hauteskunderik egiterik, nahi ez eta bera tematu zen horretan, baina bukaerarako nolabait suspenditu egin zituen, baina suspensioaren dekretu horretan kurioski soilik suspenditu zuen hauteskundeen deialdia. Ez zuen suspensioan utzi ere parlamentuaren disoluzioa. Egin zezakeenean lasai asko. Orain garaiz dago, oraindik ere nolabait akats hori zuzentzeko. Dekretu bat egitea da, berak dekretu hori sinatzea, eta gaur arratsaldean parlamentari guztiak egon daitezke Gasteizko parlamentuan, aipatzen ari garen moduko emergentzia plan batek eskatuko lituzken legeak edo onartzen. Horren erreza da, behar den gauza bakarra da, borondate politikoa. Emergentzia planera etorrita berriz ere, eztabaidarako gaia badagor, COVID tasa deitu dio zuen horrekin, EH Bildukola deitu dio behintzat, tartean mozkinak izango lituzketen enpresei izarreko litzaieken tasa badelako, eta bestetik ondasun handia dituztenei ere bai. Baina zer da ondasun handiak izatea, nori izarriko zaio, norbanako etorrita, eta enpresei berriz, ze kasutan izarriko zaio tasa hau? Bai, guk printzipio argi bat dugu oinarri, behin baina hoiagotan esan dugu, eta da, 2008an ez bezala krisi hau ezin dutela, ez dutela, nolai betikoek ordaindu behar, ez? Krisi hau kapitalak ordaindu behar du, krisi hau gehien duten horiek ordaindu behar dute, ez? Besteak beste, duela 10 urte eskas, milaka milioi eurorekin erreskatatu genituen horiek, ez? Hori esan da, guk gure emergentzia plan horren baitan, planteatzen dugu diru iturri nolabait excepzionalak sortu beharko direla, ez? Gastu asko handituko delako, gastua handitu behar delako, aipatu ditugun nolabait behar horiei guztiei erantzuteko, eta esan bezala, nolabait horrek behartzen gaituelako, diru iturri ere excepzionalak bilatzera. Hoietako bat planteatzen dugu izatea aipatzen duzun tasa hori. Nori, tasa hori ezarriko litzateke kontzertatutako impostu edo zerga guztiei, baina hori bai, nolabait piramidearen goikaldean diren horiei. Nori ezarriko litzaioke, gure ustez nori ezarri beharko litzaioke. Bada IRPF-aren kasuan, tramo horik, nolabait errenta tramo horik altuenetan diren horiei, eta zehazki milioitik gorako nolabait ondasuna duten horiei, eta horiei planteamendua da 100-batetik 103-rako nolabait zerga bat esartzea, eta enpresen, irabazien gaineko zergari dagokionez, hor horren beste egingo litzateke, joan den urtetik ona, beren irabazietan 110-reko igoera izan duten enpresa handien kasuan. Bi neurri horiekin soilik 350 milioi euro aterako lirateke bere alakoan erabili ahal izateko. Ondareari buruz ari garenean, urtebetean pilatutako ondareari buruz ari gara, ala persona horrek izan lezaken ondarearen inguruan urte askoan pilatuta. Alegia Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian lau etxe bizitza dituen batek,
asko dira, edo agian bat dituen bakar batek ere milioi batetik gorako ondare izan lezake. Horrek ere ordaindu beharko luke, ala urte betean irabazi beharrako dirua litzateke hori. Ez, gu planteatzen dugu milioi eurotik gorako ondasuna duten lagunek. Hoiek Nafarroan esaterako 100 dira. 100, ez gehiago. Eta iruditzen zaigu horiek, aipatu ondasun hori eskuartean izaki, egin beharko luketela, gainerako guztiek, baina esfortzu handiago bat. Zer esanik ez, Iberdrola, BBVA, edo interneteko plataforma erraldoiak bezalako enpresa handiak edo multinazionalak. Iabetero, milaka milioietako irabaziak iragartzen ari zaizkigunak. Iberdrolak luze gabe aurtengo lehen hiruhilekoan, beraz krisia dagoeneko lehertu zelarik, iragarri zuen 1.257 milioi euroko irabaziak izan zituela. Alegia, joan den urtean, baino 130 gehiago. 1.257 milioi euroko irabaziak. Guk uste dugu horiek direla, nolabait beren aldetik, sikiera pixka bat jarri behar dutenak, beren pixka bat hori gehiengoarentzat desente izan daitekelako. Eskolara itzulera ere hori da beste gaietako bat, azken aldian izketan ari garen ez, zuen ustez norenak behar du eskumena horretarako? Jaurlaritzak ezarri behar ditu baldintzak, eta jaurlaritzak erabaki behar du modu zentralizatu batean, ala eskola bakoitzak erabaki lezake, orain gertatuko dena bezala, nola eta nor itzuliko den noiz ere bai eskoletara? Guri eskolekin sortatu den eztabaida hau, eta oroar, fase batez mozorrotutako, zero fase honen bueltan sortu den egoera desproposito bat. Hau bada gobernu bat, bada gobernu bat, ertzaintzaren esku utzi duena esandakoa, 0,5 fase honetan egin daitekenaren eta ez daitekenaren nolabait zehaztapena. Eta hau da gobernu bat, eskola bakoitzeko zuzendaritzaren esku utzi duena, astelenean, alegia 18an, eskola edo klasera bueltatzearen edo ez bueltatzearen gaineko erabakia. Alegia, hau da gobernu bat ez duena gobernatzen, eta gobernatzekotan, desgobernu bat nolabait sortzen duena, egoera hau da ikaragarria. Badukagu gobernu bat hori beren ardurei ies egiten diena, eta nolabait ardurak edo patata beroak beste batzuen esku uzten dituztenak. Gauzak horrela galdera da, zertarako behar dugu gobernu hau. Zen eta gobernu honek badauzka irizpide sanitarioak, badauzka irizpide nolabait edukatiboak edo hezkuntzaren bueltakoak, eta irizpide hoiena bera nolabait egiten ditu bere proposamenak edo formulatzen ditu bere proposamenak, edo ez. Eta itxura guztien arabera erantzuna da ezetz. Baina hori horrela, horixe ez, aurkitzen gara, gobernatzen ez duen, gobernu baten, edo desgobernu, erabateko bat sortzen ari den, gobernu baten aurrean, ez. Fasen inguruan ere, aipatu didazu hor, badagoela, ez dakigula oso argi, bat fasen ote gauden, 0 edo erdi bitarteko fase batean ote gauden. Honen arira, babestuko luke sortuk Euskal Herrian unitatea, provintzia edo, gurean momentuz autonomia erkidegoa mitzat den bezala erkidegoa izan beharrean, babestuko luke osasun eskualde bat, hiri bat, beste unitate bat txikiagoa dena ezartzea? Guk bai, eta EH Bilduk ere bai, berez, EH Bilduk, bere deskonfinamendu plana badu, aurkeztu zuen, aditu hainbaten eskutik egina, besteak beste, Katalunian horren ezagun, eta oroar Espainiar estatuan, horren ezagun egin den Oriolen milaren eskutik, eta hor, planteatzen dugu, batez ere deseskaladari begira, deszentralizazioak duen garrantzia, ezta? Alegia, orain arte pandemiari arrakastaz aurre egin izan zaion herrialdeek zerbait erakusten baldin badute, horixe da. Deszentralizazioaren eta nolabait tokian tokiko errealitateei erantzun espezifikoak ematearen garrantzia. Hain justu, hemen, Espainiar estatuak egin duenaren kontrakoa. Berak, birzentralizatu egin dituelako eskumen guztiak, nolabait mando bakarra edo aginte bakarra ezarri duelako, eta hortik aritu delako, eta ari delako nolabait irizpideak banatzen. Guk, noski, defendituko genukeen, herrialde mailako esaterako, edo herrialdea unitatetzat hartuko duen deseskalada plan bat, baizik eta hortik behera ere, eskualdea, eta herria bera, nolabait unitatetzat hartuko lituzken plan bat. Efizientzia printzipioagatik, berriro diot, frogatua dagoelako efizienteagoa dela pandemiari aurre egiteko gisa horretako nolabait antolamendu eta funtzionamendu bat.
Gehiago esango dute, une honetan, arlo sanitarioaz ari garela, zen eta guk gure nolabait emergentzia plan horretan arlo hori ere jasotzen dugu, eta zehazki pandemiari aurre egiteko neurri sorta ere jasotzen dugu, une honetan gakoa da, deseskalada betean gaudelarik, gakoa da PCR deituriko testoieke orokortzea, zertarako eta kasu positiboen, nolabait bilaketa aktiboa, rastreoa, eta detektatutako positibo berrien isolamendua edo konfinatzea egiteko. Hori ezinbestekoa da, baldin eta nahi dugun gutxieneko bermedun deskonfinamendu bat. Zein da problema? Hori ere ez dela egiten ari. Hori ez dela egiten ari. Eta gaur da eguna non lakoak oraindik ez duen azaldu, zer dela eta ez duen egin nahi. Zeren eta asteak dira, bai EHUko 55 ikerlarik, baino baita beste laborategi edo zentro teknologiko batzuetako laborategiek eskaintza luzatu ziotela Osakidetzari egunean 10.000 inguru test PCR egin ahal izateko. Esan dako nolabait estrategia edo plan horren zerbitzura edo. PCR testak, Rodríguez jauna, denentzat... Aukera hori bastertzen jarraitzen duen. Esaten gara PCR testak denentzat Esan. Bai, PCR-ak orokortu ez, bai. PCR-ak orokortzeaz ari gara, horretaz ari dira nolabait adituak, horretaz ari da OMS-a, guk ez dugu ezer asmatzen, naiz eta bakarren batzuetan irainak luzatu dizkiguten, ez mediku, aditu, Nostradamus eta lakoak deitzen, ez. Ezberdintasuna da guk adituei kasu egiten diegula, eta beste batzuk antza, kasu handiagoa egiten diotela Confebaski, ez. Baina gu, etengabe gure proposamenak luzatzerakoan, gure hausnarketak egiterakoan, oinarritu gara, bai, munduko osasun erakundearen irizpideetan, eta bai komunitate zientifikoaren irizpideetan. Eta hauek esaten dutena da, esan dudan bezala, orain horri guztari gara, maskarak denentzat edo zein egoeratan? PCR-ari helduko diotzen eta are garrantzitsuagoa iruditzen zait. PCR-ak esaten dutena da hauek denek, PCR-ak orokortze horrekin ez dela populazio guztiari egin berzaizkiorik, ez. Baina bai egin berzaizkio kolektibo jakin batzuetako kidei. Esaterako, jende askorekin, egunean zehar jende askorekin dauden personei. Noski, hor sartzen da, osasungintzako langile guztiak, erresidentziatakoak, garbitzaileak, superfizie komertzial handietako kajero edo kajerak, transportistak, bai, hoiei sistemaz egin behar zaie PCR-a, bai ala bai. Nori gehiagori, sintomak aurkezten dituzten guztiei. Eta hori da, zerbait, orain arte, hemen ere ez dena egin. Ze bakarrik egin izan zaizkie, sintoma larriak agertu izan dituztenei. Ez jauna, ze modu horretan kanpoan uzten ari zara, sintoma harinak dituztenak, eta are asintomatikoak direnak. Kasu batzuetan 160 izatera iristen direnak. Beraz, sintomak dituzten guztiei egin beharko litzaizkieke. Gehiago, enpresa handien sarreran, edo jende asko bilduko den tokien sarreran, ala nola, eskolen edo ikastetxeen sarreran, egin beharko lirateke temperatura kontrolak eta sintomen gaineko galdeketak. Eta sintomak dituztela esaten dutenei, edo temperatura, nolabait positibo agertzen duten guztiei, PCR egin beharko litzaieke. Hortik aurrera zer? Rastreadoreak beharko lirateke. Herrialdeak estatu batuetan 100.000 rastreadore, persona, nolabait kontratatu dituzte dagoeneko, Alemanian 20.000 zertarako, detektatutako kasu positibo horien kontaktu guztiak rastreatu, detektatu eta hoiei ere PCR-a egin alizateko. Bestela ez dago beste modurik nolabait pandemia kontrolpean hartzeko. Bestela pandemiak aldian gu hartuko gaitu kontrolpean. Zein da arazoa, lehen esaten nuena, lakua ez eta hori egiten ari. Eta gaur eguna, non orain ez duen esan, edo azaldu, zergatik ez duen hori egin nahi. Amarrak jo zer dauzkagu eta bukatu garran gara, baina galdetu nahi dizkue prebentzioaz ere. Eta maskaren inguruan, lehen ere mikrobiologo batik galdetu diogulako. Maskarak orokortu behar dira, edozein dela ere egoera kalean denok maskarak erabili beharko genituzke sorturen ustez, bai ala ez? Labur mesedez, Maskarekin, eztabaida handia dago, esan nahi dute. Zen eta ondo erabilita, interesgarriak gerta daitezke. Esan nahi dute, bitarteko interesgarria dira, oroar mantendu beharreko babes eta prebentzio hori areagotu dadin edo indartsuagoa izan dadin. Zein da problema? Jendeari ez zaizkiola nolabait beharrezko informazioak ematen ari. Zer nola erabili behar diren maskarak. Eta problema hori dute, bai maskarek, bai euskularruek, eta da, ondo erabili ezean, alegia, gaizki erabiliz gero, behar bada, ez erabiltzea, baino okerrago edo kaltegarriagoa gerta daitekela. Beraz, guk eskatzen dioguna kasu honetan ere, lakoari, Osakidetzari da, ez soilik maskarak banatzeko, baizik eta batez ere, jendea ezteko.
Alegia, ondo esplikatzeko eta informatzeko jendeari zein erabilpen eman bar zaien maskarei eta guanteei. Esandakoa, erabiltzea ez dadin etxekalte izan, edo zera kontrarako izan, ez? Izan daitekelako baldin eta ez badiren ondo erabiltzen. Eta hori ere ez da nik asmatutako zerbait, hori da, bai OMS-ak eta bai medikuek eta komunitate zientifikoek mai gainean jarri duten zerbait aspaldi. Bargaizu Rodríguez, sortu nahi idazkari nagusia, estimatua dago, beste behin ere Euskal Telebistari eskainetako tarte hau, beste bat arte? Mi eskertu eta nahi duzuen arte, bai, bukatzeko, atregimendu handiegia espada bintzat, bai, besarkada bat bidali nahiko nieke, hori, une honetan virusaren aurkako lehen lerroan diren horiei, kasu askotan, oainik ere beharrezko materiale eta babes neurririk gabe, besarkada bat ere, une honetan, hori, krisi sozial eta ekonomikoaren, gainean dugun honen ja zama, pairatzen ari diren guztiei, lanik gabe geratu direnei, hipoteka, ordaintzeko, zailtasunekin dabiltzanei, horiei guztiei, eta besarkada bat azkeni euskal preso politikoei eta beren senidei. Esan da gelditzen da. Estimatu dago, esat arte. Gero arte. Rodríguez jauna beraz zuzenean, elkarrezketaren tartean gaur egun hone Euskadin. Azpimarraban eskatuko dizuet esandakoen inguruan, gauza askori buruz hitz egin dugu, oso tono kritikoan ere bai. Aritu da, Rodríguez jauna, zerbaiti entresak egitea aldera, Iñaki? Bueno, alde batetik, Frantziako martxoeko hauteskundeak oso egoera ezberdinan izan zirela, eta datu... Kendu jazu azpimarra. Oso egoera ezberdinan izan zirela, martxuko datuak eta oraingoak konparatzea, gauden bezala gonda, ez zait osa zuzen eruditzen.